txipiroiena egin genunean, bueno, proba bat izan zen, ea ze ateratzen zen, eta ber, elkarrekin lanean nola, ba, hori, pintore bat, sukaldari bat, eta ni, ba, nola jartzen ginen. Eta egia esan oso gustora egon ginen, eta ba, ja, nik uste dut, zinemaldiko estreñoaren ondoren, erabaki genuen, ba, seguramente trilogia bat ingo genuela. Orduan, hau izan da, bigarren saiakera. Idea ez da guztiak, bueno, ba, noski badaukate komunean, ba, sukaldaritza eta pintura elkartza, baino ez dira zergatik berdinak izan behar hiru kortuak. Kasu honetan, bueno, gauza batzuk aldatu ditugu txipiroien kortotik, baino bueno, igual hirugarrena da, era bat desberdina da, eh? Txipiroien kortan ere bat zegoen musika, zen Gonzalo Bustoren musika, da sukaldari bada, Artzaken lan egiten duena, baina berak ere DJ-a da eta musika eta horrela jartzen du. Baina hiruga, osa bigarren hontan txingarran, bai saiatu gehala, ba, musiko profesional batekin eta horregatik Ander Fernandezekin ibili gera musika jartzen. Eta egia esan oso aukera polita izan da, askatasun oso eman diogu, guk montaje, lehen montaje bat egin genuen eta berari pasa genion, eta horren gainean berak egin du musika bat, eta oso polita da nola aurkitzen dituzun, bat batean ba, irudiari esan nahi berriak eta historiari lotura berriak lotze aurkitzen dizkiozu, ba, musika ikusten duzunean jarrita, ez? Eta oso polita izan da. Berlinetik idatzi digute eta eskatu digute kopia bat, haiek baien hori kulinari sekzio horretan ere eman dezaketen, eta bidali diegu, oraindik erantzunik ez dugu jaso, eta ez dakigu oso ondo zer gertatuko da, baina bai, gu gustura joango gea Berlina bai. Baditugu hainbat proiektu egia esan asko, bukatzen ari gera David Arratibelekin da Oirserekin egin genuen berekin eta orain dokumental berria dauka Converso, ja bukatzen ari gera. Gero gurea dana fikziozko lan bat daukagu ja ere montajea orain urrian hasieran ja bukatuta egon behar da eta ja entregatzeko. Eta gero ba, sekzio kulinario honen trilogia honen hirugarren partearekin ere ari gera pixkat buru belarri. Ea, bueno, lehenengo ideiak eta ea hirugarren zatian hondik jun daiteken. Eta a ber, seguramente nik uste dut ba, urte bukaeran edo datorren urte hasieran nola grabaketarekin hasiko gea.